Hasteko, egoitza elektronikoaren webgunean sartuko gara. Gero, sartu online tramiteetan botoian sakatuko dugu. Egoitzan sartzeko NAN elektronikoz, baku edota bestelako ziurtagiri digital batekin sartu gaitezke. Egoitza elektronikoan sartu garela, onartu eman eta orain bi aukera izango ditugu aurre izena emateko. Goiko lupan irrisarri idatziz, edo azpian dugun aktibitateak eta ikastaroak klik eginez, eta gero irrisarri lan udalekuak aukerari eraginda. Behin sartuta, aurre izen ematea botoian klik eman, eta azpian bertan adin taldea aukeratuko dugu. Orain beharrezko datu pertsonalekin formularioaren atalak beteko ditugu. Orain, udalekuaren txanda aukeratuko dugu. Beharrezkoa baldin bada, informazio gehigarria idatzi edota dokumentuak erantsi ditzakegu. Behin guztia beteta, jarraitu botoiari emango diogu. Emandako datuekin ziur egotean, sinatu eta erregistratu sakatuko dugu. Bestela, aldatu eraginez datuak aldatu ditzakegu. Kredentzialak behin berriz sartuko ditugu. Eta behin guztia egiaztatzean, gure aurre izen ematea eginda dagoela adieraziko zaigu. Aurre izen ematearekin gaitasun ekonomikoaren araberako ordainketa eskatu nahi bada, azpian dute tramitea egiteko aukera. Sarrera erregistroa klikatuz, beharrezko informazioa, dokumentuak eta baita loturiko beste tramiteak erakutsiko dizkigu.